izenburuari begiratuta esan laike oso donostiarra izan daitekela edo dala eleberria, baina, bueno, nik uste dut Donostiatik eta Gipuzkoatik kanpoko gaztetxoak ere ederki asko identifikatuko dirala, baina egia da, Bukowski tabernari egiten diola referentzia izenburuan behintzat. Eta, bueno, esan dakoa, gaztetxoi zuzenduta dago, oso liburu freskoa da, arina, irakurterreza, divertigarria, bueno, nik uste alde horretatik gaztek gogoz hartuko dutela, eta helduek ere bai, akaso olako irakurketak gustatzen zaizkienak eta gai horiek gustatzen zaizkienak. Protagonistak 15 urteko neskamutiko batzuk dira, instituto batean kokatzen da, bueno, trama guztia ez, baina, bueno, institutoko ikasgela bateko ikasleak edo lagunak dira liburu honetako protagonistak, eta hemen esaten genduen bezala, bere egunerokotasuna kontatzen duen olako kronika martxoso bat egin du Jon Anduezak dudarik gabe, ez? Eta, bueno, eta egunerokotasun horretan izaten diran gazi eta gozoak kontatzen dira, alde ilunak eta argiak, eta esaten den bezala beren unibertsuan oso ondo moldatu da, ez? Esan lehike hor institutoan egon dela arakatzen, bere gazte garaia gogoratzen, edo ez dakit, harreman komplikatuak aipatzen dira, teknologia berria, sexua, droga, rock'n'rolla, eta, bueno, historia guztietan bezala badago trama bat, ezta? Badago modu batean esten da, gora egiten du fikzioak, eta, bueno, azkenean resolbitzen da, hori beti ere egunerokotasun horretan murgilduta. Esan alde hortatik, bueno, liburua oso modu errexen irakurtzeko egituratuta dagoela, thriller antzeko badala esan daiteke, olako atal motzak eta desiteko atalak ditu, personajen aurkezpena egiten da lehenengo, personaje asko ditugu, eta azkenean danak elkartzen dira, eta harin irakurtzen da, esan ziztu bizian, porque engantzatu ere egiten du, esan nahi dute, lehenengo momentutik engantzatzen du tramak, eta nik uste ez dagoela usteko modurik, ni bintzat inguruan izan duten esperientzia hori izan da, liburu asko artean hartu dutenak ez dute errex utzi. Alde horretatik, baditu aipatutako balore batzuk, baina azpimarratzen guztien artean nik uste Jonek hizkuntzarekin egin duen ahalegina aipatu behar da, ez? Egia esan ez da bat ere kontu errezan, naiz eta kaso kanpotik iruditu edo, baina benetan hor lanean jarriz gero oso lan zaila da, gaztetxoentzat euskeraz idaztea, baina euskeraz naturaltasunez eta pixka bat beraiek hitz egiten duten edo hitz egingo luketen modura hurbilduz. Badakigu, gaztetxoek danetik hitz egiten dute, segun zera den, gaina gauzak asko aldatzen dira, euskera, erbera eta danetik. Hemen noski euskerazko eleberri bat egin dugu, baina sinesgarria izan behar zuen, naturala eta freskoa. Eta azkenen olakoetan egiten den bezala, asko asmatu egin du lan ikuste dut, ez? Modismoak sortu ditu, hitz jolasak, eta, bueno, ez du hizkuntza berri bat sortu, baina nik uste dut naturaltasun handiz lortu dula 15 urteko neskamuti hauek euskeraz hitz egiten jartzen, eta benetan gaina horri izan ditugu, ez lanik handienak, baina pixka bat testua zorrozteko eta zuzentzeko orduan hori izan zeharik handiena, eta nik uste dut emaitza oso ona dela alde horretatik. Nik uste dut berak iturri ezberdinak erabili ditu, batzuk arrasate aldekoak, beste batzuk etxean asmatutakoak eta ingurukoak, eta bueno, azkenen oso gauza naturala eta freskoa gelditu da, eta nik uste dut gaztetxoi gaina gustatu egingo zaila. Zerbait kopiatzen duten.